Kaixo lagunak, Maria Reina eskolako ikasle batzuk gara. Irrati saio txiki bat egiteko asmotan etorri gara. Gure izenak hauek dira: Garet, Aitana, Lucia eta Gaizka. Aholkuak, txisteak, asmakizunak eta olerkiak kontatuko dizkizuegu. Ea gustatzen dizkizuen. Asmakizunak. Zazpi anai arreba bat jai hortzean beste bat hilda. Bat hiltzean beste bat jaio da. Etorri lekutik joan zeruan sortua zerura itzulia esan igande zerura. Olerkiak, bat bakisa, bi Vicente, bata eseri da, bigarrena dente. Txisteak, trumoia. Aizu amatxo, trumoia aldu, ez aitatxo, ari da zerrumagaka. Lapurra. Nagusi etxean alda, bai jauna, orduan beste baten itzuliko gara. Abestia. Baloia errekara erori. Balon bat eta balon bi. Balon kultura erori. Erori galtzen erori, ez da beria agerri. Balon. Kultura doana. Balona. Aurko dabiloa, haizea dabil, firiu faran, zuaitzak oker, oztoak egan, ateak biskiti, ateak kraskatan, kristalak klan, haizea eta haizea, udazkenean. Bertsoa. Fura, fangangua, hortxe duzu fangangua, ere gustukoa. Fura, fangangua, hortxe duzu fangangua, gustukoa. Elkarrizketa Aitana Brabori. Kolore gustatzen zaizu? Moria. Zenbat urte daukazu? 8. Zein da zure animalen gustokoena? Txangurra. Bukaera. Bueno lagunak, gaurko irrati saio hau zuek ondo pasan espero dugu. Eskerrik asko eta beste bat arte. Agur. Agur.